hausnarketarako kontu bat. Berdintasunaren bidean, urratsak ematen ari gara, azken aldian, eta tarteka fokua jarri beharko diogu maskulinitateari, bai? Eta maskulinitateak izan beharko duen edo eredu barriari. Bai, hain zuzen, abia puntua da, emakundek kanpaina berri bat plazaratu duela, gizonduz izenarekin, oso izen polita da gizonduz, Zer, gainera euskerak dauka gaitasun hori izen bat aditz bilakatzekoa, gizon, gizondu, polita da izena. Ba, guain dela 10 urteko kanpaina, eintzan kanpaina bat, 10.000 gizonek sinatu zuen, eta orain berri bat abiatu du. Helburua zehatz esateko, egunerokotasunean berdintasunarekin duten konpromisoa handitzea. Beraz, helburua da, konpromiso hori izan badutenak, areagotu dezaten. Ez dago zuzenean, inungo konpromisorik ez duen arentza zuzendua, baina narrak ere ikasi dezake. Esparru askotan, zaintzan, zaintza ez da bakarrik aurrak, zaintza da zaindu behar diran guztiak, zaintza dagokio zarrei, dagokio gaxoei, zaintzan parte hartze hori, berdintasunaren ideak, inguruko ideak zabaldu, bortxakeriaren kontrako aleginak egin, eta mezu eta jarrera sexistak salatu. Aplikazio bat sortu duen Emakundek bide horretan laguntzeko. Eta bai, zuk esan bezala, begibistakoa da, azken 10 aldi hauetan, asko aldatu dela gizartea, baina gizarte horren zati bat, gizonak, aldatu dira ere modu nabarmenean. Orain, arrunta da, ikustea, orain dela 40 urte etzana, ikustea gizon bat erosketak egiten, edo aurrak zaintzen, edo eskolara eramaten, edo eskolatik jasotzen, da hori adin guztietan, ze niri adibidez, orain dela gutxi konturatu nintzen, idazle artean dola, elkartzen geranean, behin adin bat eskero duten, idazle horiek, maizago aipatzen dituzte orain ilobak, sasoiean semealabak aipatzen zituztena baino. Horrek esan nahi du, aldaketa hori, zaintzarena eta parte hartzearena zabaldu dela ez gazteengan bakarrik. Orain bai, nik uste dut argi egon behar duela, berdintasun, gizonde emakumeen arteko berdintasun horrekin, ez degula emakumeak bakarrik irabazten. Gizonak ere irabazten dutela. Baina nik eskatuko nieke, honezkero esparru honetan esperientziren bat duten gizonei, armariotik ateratzea. Azaltzea, ze kanpainoek du esan eta egin. Baina atera daitezela, esatera nik zaintzen dut, edo nik etxeko lanak egiten ditut. Horrek ez ditu, horrek ez du gizontasuna ahultzen alderantziz, sendoagoa da, baina hori iruditzen zait, oraindik erresago egiten zaiela hori etxeko paretaren barruan. Bai, esan eta egin esaten gabiltzena, testu inguru ezberdinetan, konta duzun anekdota, orain urte batzuk, semalabengatik esaten ez zuten orain, ilobengatik esaten dabiltzan gizonak, eta egia da. Testu inguru aldaketaren garrantzi horretan, baina egia da, gizonek berdintasunerako bidean, gizonek eta emakumeak. Batzuk privilegiori uko egin behar diote, beste batzuk lortzeko. Azkenien eurek egin behar dute uko horri. Ulertuta maskulinitatea eraikuntza sozial moduen eskabiltz norbanako eiburuz berbetan. Eraikuntza soziala da, boterea daukana. Bai, edo pentsatu privilegiotzat dituzten horiek ez dirala privilegio hutsak. Garesti ordaintzen dituztela. Idea hori, famili bat, gizon batek atera behar du aurrera eta daramazkila motxilan bizkarrean jarrita Andreas mealabak gurasoak, erresago da, hori guztia biren artian eramaten bada, esan, privilegioiek eskutatzen dutela gizonentzako
kalte asko ere bai, baina batzuk ez dute kaltearen aldea ikusten, ikusten dute privilegioarena bakarrik horregatik. Deigarria egiten zaineri, hola batez ere adineko gizonak esatizu, egin beharko, eta esaten duten norbaitek behartuko balitu bezala, eta gazteen artean ere, ba ez dago hori berdin banatua, baino negia da, lehengo edo zeinek aurkitu lehengo larun batean supermerkatuaren hilaran zain egolan ere aurrian, zegoen gizon bat bi aurrekin, biskileak, eta erosketak egiten, eta zeintzen zitun aurrak, eta jasotzen zitun da, esaten, hau guen dela berrogeita hamar urte, ezin zan ikusi, ez da alargun batek ere ez luke egingo, orduan, ona da jakitea aurrera goazela, ona da jakitea guzti honek gizarte hobea egiten dula, eta ona dela baita aurrentzat ere, zainduak diren aurrentzat ere, ze aurroiek ikasiko dute, inork irakurri gabe, inork irakaspenik eman gabe, zaintza gizonen kontua ere badela, hori da emakundek kanpainoarekin lortu nahi duena. Bai, gizarteak ezartzen dizkigun rol horiek, ez da, gure jende hori dagozkionak. Bai. Azkenien binarioan mugitzen gara, eta hori be ez baian dau, gaur egun, genero bat baino, bi baino gehiago egongo daitezkelako, baina rol horietan eroso ez bagaude, geu bai, emakume izateagatik ditugun roletan eroso ez bagaude, bai, bai. Eta gizon asko eroso ez bagauderen roletan be bai, baina egin dezatela, armairotik irten, azkenien bai. Asko erosoago egongo dalako gizon bat eroso ez dagoena bere rol goikuen gu baino, esate baterako. Hizkuntzarekin hasita, keinu asko dauz egiteko, nola ematen diren albisteak, emakumeen kontrako indarkeria, lehen aipatzen izun. Bai, bai. Ematen du gure bai, arazo bat, ala? Bai, bai. Ez da esaten, gizonek emakumeen kontra egiten dena. Bai. Edo bortxatutako emakumeak zenbat izan dira? Ez, gizonek bortxatutako emakumeak bai. Arazoan ez dira sartzen gizonak tituluan, eta ematen du gure arazo gure, bat, ala? Bai, eta gainera, agilan, hori lau puntu irakurri ditut lehen emakundeen kanpaina honetan, agilan hori da ez dakit mingarriena, behintzat kalte, jendea eriotzeraino eramaten duena, eta horre ere bai gizonak zeregin handia dute. Besteak beste, idea berdintzaileak banatu, dio hemen, baina nera berean, besteen grazia matxista parra ez egitea, edo salatzea, edo esatea, ez isiltzea, ez isiltzea. Eta nik uste dut hori ere armariotik ateratzea, dala, baino guztion arazoa da, baino gizonak hor zeregin handia dute. Eta bai, hola da, aurrak, alare, ni ez naiz ezkorra, badakit kasu honetan ez dare, baino gizartea ez gera jabetzen, agian behitatzen dituzu 24 ordu, edo bi urte eta ez dezu desberdintasunik nabaritzen, baino desberdintasuna bada eta desberdintasuna hortan ez goaz atzera. Eta hori da, ba, emakunek bultzatu nahi duna, eta horregatik animatu nahi nituzke gizonak armariotik ateratzera. Gizonak armariotik atera, egin, esan, baina egin, bebai, parte hartu, gizarte hobe baten egia da, danok irabaziko dugula, gure seme alabek irabaziko dutela, gure gurasoek irabaziko dutela danak. Ez izan Bolsonaro, horri buruz hitz egin beharko dugu, zure iritzia. Bai, baina... Nola posible, ez dut ulertzen ezer. Ez, baina hain urrutura jungabe ere ikustea emakume guztiak ez dira, ez daudela berdintasunaren alde, hori hemen bertan ere ikusi diteke, baina Bolsonaroena ondia da. Caetano Velosoren artikulu bat irakurri berri dut, eta eskerrak hori. Esan eta egin, gizon zoragarri zinguratuta gauden bebai. Arantxa urte bizkai eskerrik asko.